Gaur hemen kontatuko duguna hizkuntza eta ohitura batzuen galera da, baina baita gurea berreskuratzeko ilusio eta ahalegin historia ere. Arturo Kampion idazleak 1917an idatzi zuen lantxo hau. 1993an Arturo Kampion euskaltegiak Asisko Urmenetari agindu zion liburua komiki bihurtzeko. Urtebete geroago komikiak Habanako Palma Real saria eskuratu zuen. Gaur, guk dakigula behintzat, obra hau historian zehar lehen aldiz oholtzaratua izanen da. Euskaltegiko talde batek, Jokinen talde batek, oholtzaratua hain zuzen ere. Esaten den moduan, barkatu, gaizki eginak, guk ilusio handiz prestatu dugu eta zuen gustokoa izatea, espero dugu. Entzoea, astera doa. Udazken koloretan Landelurrinak zeharkatuz Ita zorot ta iganok Udazken koloretan Landelurrinak zeharkatuz Ita zorot ta iganok Zuaiz biluziaren gerizpean orpondoa ordenaren hilobi horiz eta gorriz dena 1983ko maiatza zen. Iruña harresi singuraturik bizi zen. Ateratzeko eta sartzeko 6 atari zituen. Horietako bat San Nikolas ataria. Udaberrian gaude eta eguzki ezpiek alaitasuna ekarri diote gure hiri nagusiari, Iruñari. Hala ere, 50 urte lehenago, 1923an Ze, Mikel, azkenean goiz polita ematen dik geratu dikela. Bai, Udaberrian badakik urtero legez. Orduan, paseoan ibiliko getuk. Bai, Kaparrosaren errota gainan nahi batuk. Vale, primero. Zenbat urte izango egiten? 90? Edo gehiago, batek izaki. Hostia.
Santo. Amen. Oremos. Gure aita zeruetan zaudena. Santo izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia. Lurrean, zeruan bezala lurrean ere. Amen. Gerra krudela itxinadarrai. Soldadu karlistak buru makurdoaz gibelera. Gerra galtzen ari dira. Eta gora errege, gora foruak eta gora jainkoa oihukatzen duten bitartean, izugarrikeriak egiten ari dira bideko herrietan. Ez dut gerrarik egin nahi, enaiz borrokatuko. Ez Carlos, ez Isabelen alde. Erabakia hartua du. Bano Ameriketara. Etorkinen ostatuan derrigorrezkoak ziren 5 eguna eman ondoren laneske hasi zen Pedro Fermin. Araluze and Company delakoak hartzain hartu baitzuen estantzi zugarri batean, Los Papagayos izenekoan. Euskal Herritik joandako anitz jende bizi zen bertan. Pedro Fermin, josak txistua! Pedro Fermin, josak panderoa! Josak txistua! Josak! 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 Sorlekutik urrun, gustura zebilen Pedro Fermin,
Euskal Herriaz, Euskaldeaz, Baiaraz, herriaz, etxeaz eta familiaz erabat ahaztu zen. Juana Josepa hil da. Arraioa, arrebaren eriotzak berak ere, nau bat ere unkitu. Bai, bukatu dugu, zorionez eginda dago, eta... Ai, baldiko, Zuek ere bai, zer, ezagutzen duzu langile berria, Garezkoa? Garezkoa? Ez edo... Bueno, hala. Opa, Opa. gero ikusiko dugu, Ondo pasa, Aio, gero arte. Garezkoa naiz, eta duela hilabete bat, ailegatu nintzen, La Buena Esperantza belauntzean. Bide luzea, Bai, baina orain, hemen nago, eta hemen ongi egotea espero dut. Lasai. Hemen giro ona, jende jatorra, zu lasai, Ezu, badakizu nire herriko kantarik? Jakinen ez du, ba. Bota. Ai. Herri ordoki larraga, kaskoan mendigorrian, maineru ospindu omen zaie, urteko ardo guzia. Hori eta ari galdezka, euskal musika osoa menperatu zuen Pedro Ferminek. Jakingo zea azetu ahala, herrimina nagusitu zitzaion ordea. Egun batez, Argentinako panparen antitasunaren erdian, bakarrik zegoen da. Pedro Fermín, Erraondo, Pedro Fermín. Pedro Fermín, familia, Pedro Fermín, familia. Pedro Fermín, izaga ondoa, Pedro Fermín. Izaga ondoa, Pedro Fermín. Pedro Fermín, itzuli etxera, Pedro Fermín, itzuli, etxera, itzuli, arrondora, itzuli. Zer da hau? Ergeltzen ari naizala. Gaztetatika herritik kanpora estrangeri aldera pasadet denbora herrialde
zera bai mundu berria oraintxe bai naizela errukigarria. Agur nere bihotzeko amatxo maitea laizter etorriko naiz Baina Pedro Fermin, zeharraiotara itzuli behar duzu, inorez duzun herri kaskar hartara. Herrira itzuli nahi dut, jauna. Eta zer topatuko duzu herri ziztrin hartan? Miseria gorria besterik ez. Herrira itzuli. Nahiago duzu Buenos Airesera joan? Ez, herrira sortzen ikusi ninduen herrira. Begira, maleta horretan darama bere arima. Pedro Fermin itsasontzi utzi berri errandoa alderatua astiro. Pentsakor, zein dantzaldi ederrak eginaraziko dizkie herrikoei. Garai batean bezala, gazte denboran bezala izanen da berriz ere. Non ote dira garai bateko pagoak eta aritzak? Gerra ordaintzeko bota zituzten 1000 deabruk eramanen alditu gerra madarikatuok. Mira! ¿De coño ha salido este viejo? ¿De algún manicomio escapaos ahora? Chamaco, sí, pero qué abuelo. Ya no, con el chulito de los escapadores. Berrogeita urte Ameriketan eman. Guárdate tu vascuence para los de arriba, que nosotros no somos montañeses. Yo hemen nacido, y vasco. ¿Verdad usted de Armando? Bai, 50 urte Amerikatik. Anda, pues si es del pueblo y además americano, hay que obsequiarle. Trae para acá la bandura. Claro. ¡Venga! ¡Venga! Pedro Fermin lur eta zur dago. Ez du bere zerlekua ezagutzen. Ez ditu bere herrikideak ezagutzen. Alfer bidaia egin duela iruditzen zaio. Oibenduta, bere gizakoen artean hiltzera itzultzeko erabakia hartu du. Herri polit! Herri maite! Gaur agurra eman dizut. Ta nire bihotz negarrez egin. Ameriketara noa. Pena ematen di, baina agur.
idazle eta politikari iruñarrak Arturo Kampion idazle eta politikari iruñarrak 1917an idatzi zuen lan bikaina. Hizkuntza galtzea eta kolonizatzaileena bortzaz hartzea, esklabu izatea bezalakoa dela zioen. Guk, gaurko euskaldunok, euskarari atxiki diogu, eta baita atxikiko ere. Pamplona zuntzitu, eta haren gainean Iruñea eraikiko dugu, handere eta jabe. Katea ez da eten. Hementxe, Pedro Ferminek badu ondorengoa.